Mairen Ator, besteak beste Gasteizko irudiak. Enrique Zuazua, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gasteiztik zatoz. Bai, baina ez Oso lanpetuta zabiltz. Eh? Oso Bai, lanpetuta zabiltz. Bai, Korrika ez. Ez, Eusko Ikaskuntzako hitzalditxo bat geneukagun goizean, eta ordu bi terdietan bukatuta ez eban emoten denborarik. Bestela errez, eh? Gasteizetik hona korrikan errez, baina pare bat ordu terdi behar, ez? Eta gonbidatu bat dakarzu. Bai, eta ohorea zeuri, bai. itxiko zut, Bai, Alain aurkezteko, eh? Alan Ulacia, mendarotarra, gazte, zientzilari gaztea, berak, Leioan eta gero La Lagunan Kanariasen ikasi zuen fisika, ez, astrofizikaren arloan, eta gero tesia bertan egin zuen, Euskal Herriko Unibertsitatean zientziaren filosofian, eta ordutik hona da Eibarko Euskal Herriko Unibertsitateko Ingeniaritza Eskolan energia berriztagarrien diploma bat ematen da eta bertan irakaslea da. Eta, bueno, berak beraz egin du, bai, fisika, zientziaren filosofia, ingenieritza, da gainera, izatez ere, liburuak idatzi izan ditu. Garaian, pare bat, orain dela 20 urte ero, irabazi zuen Eibar hiriko, ipuin lehiaketa. Badakizu Eibar hiria oso importantea dela. Oso. Eta hango ipuin lehiaketa ere irabazi zuen. Mundu mailan ezaguna, Bai. Alain zorionak. Eta liburu bat ere idatzita dauka Arnoko, bueno, Mendaroko Arno mendiko piztien eta bandiduei buruz. Gauza asko egite dituzu, Alain. Esaten gabiltzenien eta gonbidatu eta arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Gonbidatu datorrenin esaten dugulako jartzen diogu izena eta holan rotulazioa esaten zaiona holan, bere kargu bai jarrikeran, esan du, bueno, jarri fisikaria, baina gero energia berriztagarriei buruz hitz egingo dugu, irakaslea da, idatzi egiten du, gero ikusiko, zer dan, fisikaria zara. Bai, ni fisikaria kontsideratzen naiz, bai. Igual hiperaktiboa izango da, ez? Eklektikoa, eklektikoa. Eklektikoa. Hiperaktiboa baino gehiago eklektikoa. Zeri buruz idatzi ipuinak aipatu ditugulako, baina ipuinak bakarrik ez. Hemen nik badaukat, txuletan, bonba atomikoaren sortzaileari buruzko, libururen bat ere, idatzi duzula. Bai, bai, Oppenheimerri buruz eta Manhattan proiektuari buruz. Hori ere orain dela bestea Arno Piztia eta Bandiduak eta liburu hau garai beretsuan orain dela ia 10 urte ateratako gauza dira horiek. Gehiago literaturara eta dedikatzen nitzanean, gehiago. Eta Oin zer? ja zientziara eta ikerketara buru belarri, denborarik ez, holako plazer txikietarako, bai. Hala ere, hainbat, esan dugu, hainbat atal eta hainbat diziplina zure eklektikotasun horretan, bilduta, zerk kezkatzen zaitu, zer daukazu, ikergai momentu honetan? Ba, momentu honetan, Eibarko eskolan energia berriztagarrien gradua sortu genuen orain dela 5 urte, eta ni fluidomekanika arloko arduraduna naiz eta energia eolikoa eta itsas energia irakasgaien arduraduna ere bai. Orduan hor gabiltza jotazu, irakasle moduan eta ikerketan ere haizea eta itsasoa aztertzen ze energia dakarten eta hori nola aprobetxatu daitekeen pixka bat aztertzen. Bada momentu ona horri buruz berba egiteko? Enrique, energia berriztagarriak berbetan gabiltz, itsasoa, haizea, alde baten jarrita dago, oso garrantzitsua dalako, baina testuinguruari begira, nola zaudete momentu honetan horretan diharduzuenok? Ba, testuinguru interesantia da. Gertatzen dena da, badatorrela ematen dabanean, edo apostu garbi bat badatorrela ematen dabanean, beti egoten direla atzera pausuak, ez? Adibidez, ikusi besterik ez dago, Estatu Batuetan orain Trumpen aukerak eta ekarri duna zentzu horretan, ez? Baina, bueno, Europa mailan, batez ere Ipar Europan, herrialde nordikoetan badago apostu garbi bat, batez ere haize energiarekiko, Eskozian ere inbertsio handia egingo dituzte, laster jarriko da martxan munduko lehenengo haize errota flotanteekin osatutako parkea. Ahí ba. Eta kontuak atera, holako batek, 6 megawattioko potentzia daukala, gigabatio batera iristeko holako 100 baino gehiagokin, 200ekin, ez, iritsiko ginake, hori da potentzia ematen diguna zentral nuklear batek, ez, gaur egun. Da haizea itsasoan konstantea da, oso leuna da, oso aprobetxagarria, ez da hain intermitentea, ez. Orduan, hor badator apostu garbi bat, hor iparraldetik ea honaino ere iristen dan. Azkenean etorkizun hori izan beharko dalako be bai, ez da? Alain? Bai, nire ustetan hori izan behar da etorkizuna. Eta baita ere, guk gaur egun daukagun energia kontsumoa maila honetan eustea, berez petroleoaren boom batetik gatozen, ez, gizarte mota bat gera, eta ezarri dugun energia kontsumoa gure gizartearentzat, denbora luzean eustea orain erabiltzen dugun moduan, zaila izango da. Orduan, energia kontsumoa jaitsi eta beste energia iturri hauetatikan, ez, ahalbidetu energia behar dugun hori, ez. Iritsiko gara, berriro, atzetik aurrera hasi dugulako elkarrizketa, Enrique lagundu behar didazulako, Alain zergaititan, erakargarria zuretzat azaldu behar didazulako, hemen, jarri didazuelako, zure ikergaiez gain, kognizioari buruz hitz egingo dugu, zer dan hori, hizkuntza lantzen du, logika, analogiak, horri, buruz hitz egingo dugu, zergaitik Alain, Enrique? Zergatik, Alanda izatez nire kuadrillako baten, Pedro Zubiaurre nire kuadrillakoa eibartarra, berak ikasi zuen filosofia eta lagunak dira. Eta itxuranez tertulia filosofikoa egiten dituzte. Eta orain dala igazero izan zen, Gabon Zaharretan, laugarrengo gin tonikian ero, ja Pedro Zubiaurre hasi zan filosofiari buruz hitz egiten, eta orduan Alainen izena eman zidan. Eta hortik aurrera, garatu dugu, pixka bat elkarlan hau gutxienez, zientziaren zabalkuntzari dagokionez, ez? Eta gero nik begira, egiten zituen gauzak, benetan, anitzak eta aberatsak, topatu nituen, da zu bezala, harritu ninduan, zelan pertsona berak egin ahal duen, Arnoko piztiei buruzko liburu bat, gero Oppenheimerri buruz, eta gainera gero aditu bezala gainera irakasle eta ikerlaria izan, energia berriztagarrietan. Badauka bideo bat gainera oso polita, ez dakit gaur ikusiko dugun ero ez, baina unibertsitateak editatutakoa laburra, ez, baina 3 ero 4 minututan azaltzen dozu hor, Euskal Herrian, ematen dituen energia berriztagarriak ematen dituzten aukerak, ez? Ikusten gabiltz, bai. Bai, zer den haizea eta bai, gauza Bai, paraje ederra gainera hori nun da, bideo hori atarata? Gure eskolako teilatuan, hori haize errota hori berez propio esan genien enpresakoei. Da hori paisai eder hori nongoa da? Zuk ondo dakizu bezala hor, Eibarko pareta. Ah, Eibarko, bai, esaten Eibarko bai, paraje ederra, ez? Eibarko haran sakonetan grabatua, bai. Filosofo bi ditudala, mahai gainean. Eta barkatu, konturatzen bazara, urdin da gorriz margotzeko eskatu genion enpresari, haize errota hori, Ah, bai, eh? Eibarko koloriak, eh? Bai. Ondo, zehaztapen garrantzitsua egin eta gero. Bi Lehenengo mailan egonik, ez, bai, Bi filosofo, ditudala, zientzialari ez gain, aprobetxatuta, Enriqueren, tesia eta teoria dalako leku guztietan matematika dagoela, eta azkenien sinistu beharko dut. Alaineri galdetu beharko diot, ia leku guztietan fisika dagoen. Berba egin dugulako, a ber, irakurriko dut ondo esateko. Oppenheimer fisikari honek, bonba atomikoa, fisikoa da, lan egiten du, bonba atomikoa, asmatzen du, baina gero konturatzen da bere erabilera txarrak zer ekar dezakeen. Orduan damutu egiten da. Damutzen bada, arazo politikoak ekartzen dizkio honek guztiak. Zuen lana, nondik begiratu, ikaragarria izan daitekeelako edo, ez? Bai. Oppenheimeren kasuan nik uste paradigmatikoa dala zentzu horretan. Bera ere tipo eklektikoa zan, sanskritoz irakurtzen zaban, filosofia orientalaz, aditua zan, eta, garai hartan, Vishnu hinduismoko jainkoaren zera bat, zita bat esan zaban, ikusi zabanean lehenengo bonba atomikoa, txampiñoi hori nola gora igotzen zan, Los Alamosen zen, eta danak beldurtuta geratu zirenean zientzilari guzti horiek zer egin dugu, ez? Ez, heriotza naiz, esan zaban, heriotza naiz munduen suntsitzailea, ez? Esaldi famatua berea. Eta harrezkero, nik uste dut beraiek, eta ez da Oppenheimer bonba atomikoaren asmatzailea, han kriston taldea zegoelako, munduko fizikari onenak nagusi, baina gero zeuzkaten euren menpe ez dakit zenbat ingeniari, eta gero ez dakit zenbat teknikari azpitik, ez? Hortik hainbat premio, sari Nobel atera historiako ziren, proiektu hango gazteak, bai. teknologikorik handiena inongo zalantzarik gabe, ez? Eta, Oppenheimerrek han nik uste dut momentu horretan dana lanean zeudenean, zeukaten han zegoen ezagutza zientziaz eta teknologiaz historian egon den, ez? Momentu handiena izango zen, denak buru belarri horretan, baina erabat hain jakintsuak izan da, erabat ignoranteak ziren politikoki horrek edukiko zuen etorkizuneko esanahiaz, ez? Bazuten beldur bat beti bezala, Guk ez badugu egiten, naziek egingo dute lehenago, eta hori bada ere egia, beldur horren baitan itxita, eta azkenean haiek gartzela batean moduan zainduta zeuden Los Alamosen, hori egitera iritsi ziren, ez? Sormena badagoelako, literaturari buruz berbetan egon gara, baina zuen lanien sormena badago oinarrian be bai, orain esaten zabiltzen da, energia berriztagarriak, esan didazuna, hidraulikue horrek sortzen dauen energiarekin, energia nuklearraren energia ordezkatu daiteke. Hor beti zabiltzate lanien sortzen, sortzen, sortzen etengabe, besteak beste zure tesia be hortik joan da sormenaren analogien inguruen eta bar. Bai, ni tesia fisika, ni beti fisikari buruz egiten dut lan, bai aplikazioetan, kasu hontan haizearen da itsasoaren energia orain, baina tesia egin nuenean fisikaren oinarria interesatzen zitzaizkidan, nola sortzen da fisika, nola egituratzen da teoria fisiko bat. Eta sormen lan horretan analogia edo konparaketa metafora literaturan edo hiperbolea dena literaturan zientzian izango litzake muturreko kasura eramatea arrazonamendua. Gauza horiek, gaur egun zientzia kognitiboan eta zientzilarien buruaren edo pentsatzeko moduaren azterketan guk deitzen duguna da instrumento euristikoa direla. Euristikoa, zentzu gregoek esatu zituen zentzuan, zentzu zaharrean. Eta horren adibide txiki bat esate baterako ondo ulertzeko? Metafora izango litzatekeena zientzian da muturrera eramatia esate baterako? Bai, adibidez ez dakit, ulertu, hasieran argiari buruz pentsatzen hasi zirenean eta argia partikulaz osatua zegoela pentsatzen zen, Newtonek pentsatzen zuelako, Newtondarra zen orduan fisika klasikoa eta Newtonek agintzen zuen, Newtonek zen ortodoxia, orduan, partikulak izan behar dira, zerbait Ura argia bezala, ez, tantanak, ez? Tantanak ura osatzen duten bezala, argia horrela pentsatzen duten Baina gero Huygens etorri zen eta esan zuen, ez, uhin bezala, eta olatuak edo beste uhin mota batzuk, ez, aztertzen, uhinen propagazioa, guk ikusten ditugun uhinen propagazioa, rako balio duen matematikak balio du baita ere argiaren, ez, propagaziorako. Hor dago analogia edo metafora argi bat oso urrunak ematen duten bi gauzen artean. Olatuak eta argia ematen dute, baina badaukate hor, ez? Eta Mendaroko bandido horiek badaukate zer ikusirik honekin ez, ez? Hori beste Bueno, aparteko hori hori beste kuadrillako asunto bat izan zen. Kuadrillako asunto bat. Bai, kuadrillako daukagu mendi ingeniero bat Ibai Portu tesina egin zuena Arnori buruz, da gero beste kuadrillako bat, Paula Eras, ilustratzailea dana, eta Mañas, ere bai, antropologoa, esan du, hemen zerbait egin behar dugu, ze hemen daude mito, ahoz aho jasotako mito bat, jaun beltzi buruz, edo txomin beltzi buruz, Mendaron Robin Hood bat daukagu hemen, eta ez diogu propagandarik egiten. Da gero Robin Hood benetakoa gezurra omen zen, aristokrata batek asmatutako ipuin bat omen da, beraz igual Mendarokoa zen egiazkoa. Hala ere, zuekin berbetan, eta zuelako jendi ezagututa, konturatzen naiz, oinarrian badagoela disiplina arteko sare bat, zalantza barik, niri galdetuta, zer da hau danan oinarri? Kultura esango zutelako. De Enriquek matematika, eta ja sinisten dut. Eta oin, hala entzuten egon, eta fisika, esaten duguna, Jatorrian fisika. dana ziran bat, Hori ez? da. Newtonen garaira arte fisika eta matematika lotuta zeuden, eta gero, bueno, nik uste dut hedabideekin gertatzen dan bezala, ez? Oin esaten da ikus-entzunezko, ez, kazetaritza, lehen kazetaritza zan, ez? Hutsik, ez? Ikasten zena, oin ja dago ikus-entzunezkoa, zientzian garaian hori gertatu zan baita, ez? Matematika jatorrian zen jakin al zena, eta gero ja hortik hasi ziran, beste adar guztiak, ez? Fisika, eta, bueno, hor filosofiarekin, daukazu logikarekin, hori da, hori da. analogiekin, sormenarekin lortzen duzulako. Bai. Bai, azkenean, Nola lantzen dau? Bai, azkenean, bueno, nik ere matematika, ez, toki guztietan dagoela sinisten dut, ba, nik fisika deitzen diot, Enriquek, matematikaren aplikazio zuzen horri deitzen dionari, baina bueno, fisika azken bat finean matematika aplikatua besterik ez da, ez? Orduan bai, idea berdinekoak gerala uste dut zentzu horretan. Aurrera eginaz, beste baten gonbidatu beharko zaitut, denbora oso txarto nabilelako gaur, nik, Luis, hamalaugarren erregea, irakurrita ja begiak hasten zaizkidalako jir-jir egiten, bere kuadroa datorkit burura, askotan ikusi duguna bertatik bertara gainera bere ule baltz horrekin, bere kaltzerdi horiekin, handik bi erregetara iritsiko zelakon Maria Antonieta, horren beste maite dudana nik,. Berak asmatutako makina bati buruz be, Ez, berak ez, berak finantziatu. Bueno, berak finantziatu, barkatu. Bai. Errege eguzkia, rei sol zan hau, Bai, eguzkia, hau oso bai. absolutista zan, honek asko agintzen zuen. Bai, eta dirua zeukan finantzatzeko. Dirua zeukan, Versaillesen bizitzeko be bai. Bai. Eta zer gertatzen da, Senan makinaren bat egiten du. Bai, bueno, hor daukat publikazio bat, zera, material didaktiko bezala proiektuka ikasteko fluidoen mekanika. Eta Marlyren makina, Marly izan zen inbentorea, da Luis hamalaugarrenak finantzatu zion, Bernoulli eta garaiko fluidoen mekanikako zientzilari handien garai hortan sortutako makina, ziren noria flotante handi batzuk Sena ibaian, Sena ibaia beraren abiaduraren bultzadakin mugitzen ziren, da mugimendu horrekin berarekin Sena bertako ura ponpatzen, bonbeatzen zuten mendi baten gainetik Versailleseko iturrietaraino. Eta iruditu zitzaidan oso proiektu konpletoa zela eta oinarrizko gauzak irakasteko ikasleei proiektuka ikasteko interesgarria zela, gainera historia ere barnean egonda, ez? Horren aztarrenik badago orain Versaillesera bai, joan ezkero ikusten da, museo bat bai. omen dago, ni ez naiz egon, baina Bai. Parisen bai dago. Bueno, ba, inor Aste Santuan badoa, ba, badauka zer egina, ez? Hoi da. Marlinen makina maketa ikusi, Ze ederra Versalles. Bai, ez da. Bertatik bueltaka Maria Antoinetaren ohe berde hori. Ez dut ikusi. Ah, horrei begira egoten nai. Hurrengoen zein dakit makineri begituko txatina, eta ez sobrekamari, bai, areri begira egoten nai ni. Esango dugulako besteak beste, alaina interesatzen zaizkizu meteorologia be bai azkenean dana lotuta dagoelako be bai. Erreketatik tresna ponpatzeko energia hori gustatzen zaion pertsona bati, meteorologia seguraski interesatuko zaiolako, energia berriztagarriak be bai, eta esaten gabiltzena dana horrelako lotura bat eginda, proiektuak egiteko, gazteek proiektuak egiteko, ze moduzko osasuna azken galdera nire aldetik, ze moduzko osasuna fisikak momentu honetan, Euskal Herrian, zuen ikasleek ikusita eta zuen iker, gaiak ikusita? Bueno, bai, ba, agurtu lehenengo nire ikasleak. Eta bai, ba, ikasle guk energia berriztagarrietan Eibarren badauzkagu ia 300 ikasle, kurso bakoitzeko 70 sartzen dira, eta oso bokazionala denez gradua, eta gutxi eskaintzen danez, estatu mailan, baita Europan ere, ba, jende askok egiten du eskabidea eta ikasle oso onak eta bokazionalak, etortzen dira. Orduan, bueno, osasuntsu ikusten dut eta enbaxadore onak edukiko ditugu etorkizunerako energia berriztagarrietarako. Jolin, ba, ikasle oso onak, irakasle bikainak, gunerik ederrena, ez, ikasteko. Zer hobe, ez? Pentsatzen nabil, beti amaitzen dugunean tarte hau esaten dizuedalako, Enrique, noiz etorriko zara berriro zita bat jarri behar dugu? Ba. Pentsatzen egon naiz, Alainekin zita bat egin behar dudala zure bizkarretara. Bai, Ez hau etorri barik. Eibarri buruzko monografiko bat. Bideokolan elkarrizketa bat, hemen gai asko eta ari asko geratu direlako oso ezberdinak euren artean eta bitxikeriz, betetako, ikergaiak izan dituzulako esku artean eta, bueno, ba, danak aipatu barik geratu garalako, orduen Alain, telefonue, joten batzuten horretarako izango dala. Bai. Berriro be zita egiteko hemen ahoz dago. Bueno, ikaragarri ederra izan delako zu ezagutzia. Mila esker. Enrique eta zuri eskerrik asko honelako gonbidatuek ekartzearren. Bai, bueno, ni badakizu harria jaso eta gero han topatzen dudana ekartzen dizudala. Onena beti, ez? Onena beti. Perrotxikorik onenak, onena beti, ez? Horra itxi zatozu, bai. Onua, onua. Bilatzaile ona zarelako. Hori da. Hala ere, bat, Bakarka. badaukagu, bakarka bai, egin behar Aste dugu. Santu ondoren, ez? Apirilean noizbait edo ez, ero maiatzan. Ah, etorriko zara apirilean. Bai, bai, Ah, bai, lanpetuta zabiltzate, ez? Apirilean karrerak ero ez dira zerbait. Ba, ez, txirrindularitza eta gu asko Hori da, maite garelako. hori da, hori. Baina etorriko zara eguntxo baten. Bai, noski. Biok egingo holako Bai, bai. filosofatu. Tet a tet. Matematikari buruz, esan duguna, kulturari buruz, fisikari buruz, hemen guztia, lotuta dagoelako, eta osasun honien gauzen bitartien danok, ederto joango dalako dana. Alain eta Enrique, mila esker. Berdin, Izaroren. asteburu.